Egunon, beste behin ere, konturatu ginen aurreko egunean klasean, gauza batzuk ezin direla zabaldu, baina lata guztiz ere jakin aldugula, edo susmatu behintzat nolakoa den barrutik edo zer dagoen barruan. Jakiteko lurraren barneko konposizioa eta antolaketa, aurkibide hau daukazue, lurraren inguruan ikusiko ditugun gauza guztiak hemen daude ordenatuta, gaur behintzat hasiko gara gure lurraren barneko egiturarekin eta aldugun neurrean joango gara garatzen puntuak. Baina bideo baten baino gehiago erabili beharko dugu horretarako. Metodo zientifikoak esaten du hasieran galdera batekin hasten dala ikerketa. Kasu honetan izango litzateke, nolakoa da gure lurra barnetik? Nola jakin aldugu nolakoa dan barrutik? Horretarako, metodo batzuk egongo dira. Badaude metodo zuzen batzuk eta beste batzuk ez zuzenak. Zuzenki ezagutu aldugu nola doan aldatzen temperatura lurbarrerantz joatean. Badakigu be lurrazaleko harriek nolako konposizioa duten. Zein da nahien dentsitatea. Badakigu sumendietatik zelako materialak ataratzen diren. Eta lortu aldugu ere gure planetaren erradioa zehaztea. Datu horiek zuzenak dira, zuzenki jakin aldugu. Baina badago informazio potolo bat metodo ez zuzenen bidez lortzen dena. Asteroideak ez diez gure planetaren parte, baina eguzki sistema sortu zenean, horiek ere sortu ziren eta informazioa eman aldigu jakiteko nolakoa izan daiteken lurbarnea. Eta uhin sismikoen ikerketaz jakin aldugu hainbat informazioa, uste baino gehiago. Ikus dezagun ba, banan-banan. Gauza bat konprobatu da. Meategietan eta 33 metro barrurantz joan da, bataz beste, klaro, leku batzutan azkarrago aldatzen da temperatura, da beste leku batzutan astiruago, gradu bat igotzen dela temperatura. Gaur egun badakigu, nahiko zehatz, zein dan lurraren erradioa, 6.000 metrotik, 6.000 kilometro barkatu, kilometrotik gorako erradio du. Eta, aplikatuko bagenu, erlazio hau sakonera osoan zehar, lortuko genuke temperatura izugarri handia litzateke. Gaz egoeran egongo litzateke lur barnean. Eta hori ezinezkoa da. Ez da, esan egonkorra izango. Orduan, ikusi inda metodo ez zuzenen bidez zehaztu da, azikeran aldaketa hori, temperatura aldaketa neko azkarra dela, proportzio honetan, baina gero, zati handi baten aldatu iten da temperatura, baina esan beste. Eta gutxi gora bera, 3.000 kilometrotako sakoneran berriro egongo da beste aldaketa bizkorreko gune bat. Eta gero lurbarnean ere handitzen joango da, baina aldaketa ez da hain nabarmena izango. Hori da daukagun lehenengo metodo zuzena. Bigarrena, zehaztu egin da lurraren bataz besteko dentsitatea 5,47 gramo centimetro kubikokoa dela. Baina neurtu egiten badugu lurrazalean dauden harrien dentsitatea, ikusten dugu kopuru hauek bataz besteko hau baino nabarmenki txikiagoak direla. Beraz, hortik, ondori bat ataraldugu, edo galdera bat ataraldugu. Bueno, eta orduan, zelako dintzitate hauki behar dute lurbarneko material hoiek? Pentsatu eta ondorioa mesedez apuntatu ariketa horrietan. Ikus dezagun urrengoa, erradioa. Aspaldi, erromatarren garaian, Erastotenes izeneko zientzilari batek esperimentu
bat egin zuen, oso aurreratua garai horretarako. Garai horretan konturatu zen bera, lurraren solstizioan, udako solstizioan, Siena izeneko herrian, justu eberdian, eguzkiko izpiak, bertan zegoen putzu baten beherainoa llegatu egiten zala, ez zuen inongo itzalik sortzen. Egun horretan, aldiz, Alejandrian egon ezkero, berak, bazekien, bertako obeliskoak, itzal bat egiten zuela. Eta orduan, trigonometria aplikatuz, matematika aplikatuz, atera zuen, ze erradioa zeukan lurrak. Zeren eta eguzkia oso urrun egonda, izpiak ia-ia paraleloa diegatzen dira gure planetara, eta bakarrik ulertu daiteke fenomeno hau gertatzea, baldin eta kurbatua baldin bada lurraren gainazala. Eta honetaz gehiago jakene baduzue, baduzue azalduta emandako txostenean. Ikus dezagon urrengo froga. Kasu honetan ja ez zuzena. Argi dago asteroideak eta gure planeta batera sortu zirela, beraz antzerako konposizioa aukiko dutela, baina gauza batez ohartu dira. Asteroide guztiak ez dira berdinak. Badaude batzuk sideritoak deitzen direnak, oso astunak direnak, metalikoak dira eta haien konposizioa batez be burdina dena. Badaude aldiz beste asteroide batzuk dentsitate ertaina aukiko dutenak, siderolitoak deitzen dira, eta hor nasketa badago alde batetik, badaude silikatuak eta badauz metalak ere. Eta badago hirugarren asteroide mota. Arrisko asteroideak eta petreoak ere deitzen direnak. Gainazaleko harrien pareko ezaugarriak dutenak. Hau da, dentsitate basukoak eta batez be silikatoz osatuak. Horrek ez dutzu ezer iradokitzen? Eta azken eta potoloena, azken froga zuzena. Uin sismikoen azterketa. Hemen pare bi gauza saldu behar dira. Lurrikara bat gertatzen denean, hipozentroan, uin batzuk sortzen dira. P uinak, azkarrenak, S uinak, pizkat gehiago tardatzen dutenak, eta L uinak. L uinak lurra zaratik bakarrik mugitzen dira. Baina P eta S uinak lurbarnetik ere edatzen dira. Eta laborategian konprobatu da beste zaugarri berezi bat dutela. P uinak solido zein fluidoetan, hau da likidoetan adibidez, edatzen dira, baina ez uinak bakarrik solidoetan. Eta zer gertatzen da? Lurreko toki baten lurrikara gertatzen bada, lur osoan dauden zelan da, sismografo etara ailegatuko da hoien astarna arinago edo beranduago. Baina gune batzuetan dauden sismografoek jaso egingo dituzte bai P eta bai S uinak. Baina beste leku askoetako sismografoek ez dute S uinaren arrastrorik jasoko. Eta beste puntan dauden leku batzutan, P uinak ere ailegatuko dira. Baina S uinak ez. Eta ikusten duzu gune hauetan, ez da nabarituko lurrikara honen. Ez P, ez S uinak. Eta arduan, datu hogen aurrean, zintzilariak hasi ziren pentsatzen. Baina, hau dena? Zergatik gertatzen da. Beno, hipotesi baten arabera, lurbarnean baldin badago fluido bat, uinak horra llegatzen direnean, pi uinak aurrera jarraitzeko gai izango dira, baina ez uinak geldituko dira. Eta orduan, gune
fluido honen atzean ez da ez uinarik jasoko. Badakizue argia holan airetik uretara pasatzean errefrakzioa gertatzen da, antzerako zeozer gertatzen da uinekin ere. Eta zergatik sortzen dan itzalgune hau? Ba, batzun ustez, solidotik likidora pasatzean, pe uinak errefrakzio bat jasatzen dutelako, norabide aldatu egiten dute. Eta horregatik gune batzuetan detektazioak izango dira leku honetan sortutako lurrikarak.